Nafarroko gobernuak sexu eta genero aniztasunaren balio aldarrikatu dute LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna dela eta. Erretiratuek eta pentsiodunek 1.080 euroko gutxieneko pentsioa lortzeko akordioak betetzeko eskatu dute. San Ferminetan eta auzoetako jaietan eraso sexisten aurrean laguntzeko zerbitzuan parte hartu duten 50 langile ingururi omenaldi egin die Iruñeko udalak. Foruzaingoaren salaketa bulego virtualean 386 salaketa jaso dituzte 2024ko lehen erdialdean, 2023ko denboraldi berean baino 126 gehiago. Nafarroko gobernuak Trakasa Globalen bidez aire kalitatearen Europako indizearen aplikazio berritu du Europan denbora errealeko mapa bakar batekin. Aniztasunean arro eta Nafarroko gobernuak LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna dela eta abiatu duen kanpainaren leloa. Mezu horrekin foru gobernuak aniztasunaren balioa aldarrikatzen du eta pertsona guztiek beren gorputzaz eta nortasunaz erabakitzeko duten eskubidea defendatzen du, mugak eta ezarritako kategoriak alde batera utzita. Felix Taberna lehen lehendakari ordea eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilariak aurkeztu du kanpaina. Patricia Abad, Nafarroko Berdintasunerako Institutuko zuzendari kudeatzailearekin eta Luna Martinikorena erakundeko zuzendari ordearekin batera. Sailka ezina arrotasuna mugari gabe eta naizena naiz dira pertsona hoiek gorpuzten dituzten mezuak eta haien gorputzetan tatuaje moduan inskribatuta irakur daitezke. Horrela, kanpainak askotariko arrotasuna aldarrikatzen du, pertsona guztiek aske izateko eta bizitzeko duten eskubidea defendatuz. Ekainaren 28an LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna ospatuko da, sexu eta genero aniztasuna aldarrikatzeko eta gay, lesbiana, bisexual, transgenero eta intersexualen berdintasuna eta duintasuna eskatzeko. 1969ko ekainaren 28ko gauean Nueva Yorken LGTB komunitatearen topagunetako batean izandako istiluetan du jatorri, sarekada errepikarien eta poliziaren indarkeriaren aurrean han zeuden pertsonak gau hartan erantzun zuten eta egunetan zehar izandako istiluak eragin zituzten. Gertaera haiek ernamuina izan ziren LGTB eskubideen aldeko lehen erakunde eta mugimendu aktivistak sortzeko. Atzo erretiratuek eta pentsiodunek manifestazio egin zuten Iruñeko kaleetan eta bi geltoki izan dituzte Nafarroko parlamentua eta gobernua. Bertan erretiratutako mutualisten, persona fisiko errenta zergaren konpontzea eta parlamentuan lantalde bat sortzea aldarrikatu dute. 2025ko pentsiodun guztiek 15.120 euroko gutxieneko errenta jaso ahal izateko beharrezko diren arau aldaketak lortzeko. Iruñeko udalak omenaldia egin die astelehenean San Fermin jaietan eta hiriko auzoetan eraso sexista jasan dituzten emakumei lagundu dieten 50 bat langileri. Arreta eta laguntza protokolo hori 2017an ezarri zen eta 58 pertsonak hartu dute parte. Protokolo horrek osatu egiten ditu poliziaren esku hartzeko protokoloa eta herritarrei eta erakundei erantzuteko protokoloa, erasorik gertatuz gero emakumeak eta haien ingurunea babesteko. Joseba Asiron Iruñako alkatea izan da ekitaldiaren buru, udalbatzako beste kideek batzuekin batera. Langilek San Fermin 2024ko kartela eta udalaren logoa dituen katilu bat jaso dute xehetasun gisa. Iruña hiri eredugarria izan da eraso sexisten aurrean lan estrategia koordinatua ezartzeko. Ikuspegi global eta integratzaile batetik. Zerbitzua aitzindaria da estatu mailan, aukera ematen baitu teknikari kualifikatuek gizarte laguntza emateko eraso sexistaren bat jasan duten emakumei. Laguntza zerbitzuko langileen eginkizunen artean sartzen da sexu eraso bat jasan duten emakumeak dauden lekura joatea eta haien esanetara jartzea. Zerbitzuak edozein emakumeri laguntzen dio, adina edozein dela ere, eta eskura dituen baliabide guztiei buruzko informazio ematen dio. Laguntza psikologikoa, abokatua, osasun baliabideak, polizia eta bar. Zerbitzuak informazioa ematen du eta emakumeak eskatzen dituen baliabideak aktibatzen ditu eta emakumeari edozein premiatan edo laguntza eskatzean laguntzen dio, senidekin, lagunekin edo hurbileko pertsonekin harremanetan jarrita ingurune seguru bat eskaintzera.
Foruzaingoaren salaketa bulego virtualak 386 salaketa izapidetu zituen guztira 2024ko lehen erdialdean. Hau da, 2023ko denboraldi berean, baina 126 gehiago. Orduan 291 delituren berri eman baitzuten. Foruzaingoak QR kode bat duen kartel bat banatuko du, telefono mugikorrarekin eskaneatzen denez, salaketa jartzeko izapide zuzenean egiteko aukera ematen duena. Kartel horretan beste QR kode badago, bideo tutorial batera sartzeko aukera ematen duena. Izapideak egiteko interesa duten personei jarraibideak emateko. Bideo horretatik sala daitezken delituak dira bertze nahita eragindako kaltea galera, lapur eta kreditu txartelen edo banku kontuen egindako iruzurrak. Hala ere, baditu salbuespen batzuk eta horietan beharrezkoa da Foruzaingoaren komisari batera bertaratzea salaketa jartzera. Zehazki, salatu nahi den gertakaria indarkeri fisikoarekin edo lardekeriarekin gertatu denean. Indarkeriazko edo sexuala denean, tratamentu berezia behar baitute ertzain etxean eta biktimari arreta zuzena berehalakoa espezializatua eta personalizatua ematen baitute. Era berean ezin da delitu baten online salaketa aurkeztu baldin eta egitateen egileak erabat identifika baidezke eta delitua ikusi duten lekukoak daudela egiaztatzen bada. Nafarroko gobernuak Unibertsitateko Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko departamentuari atxikitako Trakasa Global enpresa publikoaren bidez, airearen kalitatearen Europako indiziaren aplikazioa mugikorra berritu du. Europan bakarra den denbora errealeko informazioarekin modelizatutako mapa batekin. Europako batzordearentzat eta Europako ingurumen agentziarentzat egiten duen lanaren barruan, enpresa publikoak adimen artifizialeko tekniken bidez, kontinenteko edozein tokitan atmosferako 4 kutsatzailearen konzentrazioak orduz ordu eta kilometro karratuko berezimenarekin erakustea lortu dute.